eta eskerrik asko etortzen gaitik lehenik eta behin. Gaur egu Gaztelekuaren aurkezpena egitera gatoz, eta alde horretatik argi eta garbi nire postasuna adierazi nahi nuke, ezta? Generaman denbora nolabait proiektua hau aurrera bultzatzen, aurrera eramate eta azkenean ja realitate bat dugu hemen. Eta, alde horretatik esatea alderdi batzuk edo batez ere Marizarruek alderdiak badabil nolabait gazteentzako zunetako instalazioak itxi nahian, eta gu aldiz eta alkate honek aldiz proposatzen duena aldrebesko politika da, hau da, gaztei zunetako instalazioak zabaldu behar ditugu eta ez bakirrik instalazioa betizik eta kalitatezko instalazioak, hori azpimarratu nahiko nuke. Jarraituko dugu politika hauen bultzatzen, jarraituko dugu infrastruktura bultzatzen, jarraituko dugu skate pista bezalako instalazioak zabaltzen, saskibaluzko kantzak, fulbitoko kantzak, azken batean argi dekogulako gazteak ere noski auzokideak direla eta gazteentzako infrastrukturak eta instalazioak jarri behar ditugula gure auzoetan ere. Eta hau da adibide garbi bat. Bestaldetik, azpimarratu nahiko nuke, azken batean Gazteleku gauegu, Gazteleku hau dela azken batean bere momentuan garatutako parte hartze prozesu baten emaitza, ia unekoen da emaitza horren nolabait frutua, bai izenik hasita, gauegun izen hori parte hartze prozesu horren emaitza da, eta bai Gaztelekoaren konfigurazioa, kolorea, distribuzioa, baliabideak eta bar. Gogoratu, parte hartze prozesu hori nolabait gazteria zerbitzu, hezkuntza profesionalek eta baita eta gazteen batez ere artean egindako prozesu bat izan zela, eta hau da emaitza, eta alde horretatik nire postasuna ere adierazteko eta azpimarratzea pixkat partaidetza prozesu horren emaitza garbia ekogula hau. Bestaldetik, gogoratu, instalazio hau, Gazteleku hau, 12-17 tarte horretako gaztei zuzenduta dagoela, izango dela nolabait gazteria politika bultzatzeko epizentro fisikoa edo geografikoa nolabait esateko hemendik. Hau izango da referente garbia politika hauek bultzatzeko momentuan, gazteria zerbitzutik bultzatzen diren edo garatzen diren politika, bai informazio mailan, bai aisialdi mailan eta bar. Gogoratu ere, nolabait Gazteleku hau ludotekaren zerbitzuaren osagarri bat dela, bakizue ludoteka bost, 12 tarte horretako gazte umei sustenduta dagoela, beraz, hezkuntza lan horretan, hau da, bigarren eskaloia nolabait esateko lehenengo ludoteka eta gero Gaztelekoa. Bost, 12-17 tarte horiek osatzeko nolabait. Eta alde horretatik esatea, jakin badakigula nolabait itinerari hori osatzeko, badakigula aretan ludoteka zabalik, orain zabalduko dugu hemen Gaztelekoa, baina faltatzen zaigula Argortako ludoteka eta alde horretatik dakizuenez, Padre Feliz de la Virgen kale horretan badakigula lokala eta ziko garela lokal hori egokitzen ludoteka zabaltzeko, eta ari garela ere, Areta eta Romo auzotan lokal bat zehazten bertan ere Gazteleku bat zabaltzeko nahian. Segurazki Romon izango da, eta hortan ari gara lan egiten, beraz, jarraituko dugu nolabait infrastruktura eta instalazio hauek bultzatzeko politikak aurrera eramaten. Bestaldetik amaitzeko ordutegia, domekatik ostegunera arte, arratsaldeko 5-etik 8-etara egongo da zabalik Gaztelekoa, gauon Gaztelekoa, eta ostiral eta zapatuetan ordutegi hori zabaldu da pixka bat arratsaldeko 5-etatik gaueko 10-etara arte. Beraz, badago tartean pixkat lekua aprobetxatzeko eta hemendik gazteak nolabait hemen ondo egoteko eta pasatzeko. Eta zer gehiago, animatzea gaztei hurbiltzeko eta gozatzeko hemen ikusten duzuenez, badago ondo antolatuta, gune zabal bat, badaude nolabait gune bereziak gazteen artean biltzeko eta eurek nahi dutena iteko nolabait, eta daude beste leku batzuk pinpona jolaztaiko eta beste jarduera batzuk horrela emateko. Ikusten duzuenez ere, egun badaude ordenagailuak eta beste baliabide batzuk. Azken batean ikustut,
lehen esan duan moduan, kalitatezko instalazio baten aurrean gaudela, eta bazen garaian, nolabait getxon horrelako instalazioak Gasteiz zuzendutako instalazio kalitatezkoa egoteko. Hortik beraz nire postasuna eta nire alaitasuna gaurko egonagatik arratzalean zabaldiko dugu, eta beraz, hemendik aurrera ikusiko dugu, nik uste dut oso harrera ona edukiko duen gure gazteen artean, eta aurrera.